Txurru, ikusten duzunez, azkeneko errezeta, finaleko errezeta gozo eta goxoa da. Zein da? Pantxineta. Toma. Baina, Hame nivelazioak, Nivelado, baina errezetaren zergatia, gure oso tradizionala eta historikoki oso ondia den azken buruko badelako, eta ezin gara mendikan joan, pantxineta bat egin gabe. Perfecto, lagun. Martxa, osai, egin hasiko gara. Estruktura montatzeko hojaldrea, arrautzak, azukrea, guk txokolatea jarriko diogu, almendra pixkat, esnea eta vainilla. Eta honekin munduaren bukaera. Venga, pasaitik mundura. Hasiko gara. Aldio. Lehenengoa, hojaldrea. Zati txikiak egingo ditugu. Lehenengo lana, hau izan behar du. Bestela, ez die denborarik emango. Hau, labera. Aurrez, 180 gradu, 200 gradutan, berotuta dagoena. Hojaldrea labean, krema pastelerarekin jarraituko dugu. Eta pastel krema egiteko, lehenengo pausua esneari vainilla puntua emate izango da. Gure pastel kremaren urrengo pausua, azukrea eta arto irin fina naste izango da. Kasu honetan, arto irin fina 70 bat gramo, eta azukrea, manoski, 120 gramo tartean guk kantitateak pixatuta emango dizkiegu eta horiek bete beharko dituzte. Arrautzekin jarraitu aurretik, usaiak eta denborak, labekoa atera behar dugula esaten digu. Neu behi juat, Orain, hojaldrea kanpoan, gorringoak bakarrik gehituko dizkiogu gure krema pastelerari. Eta kasu honetan, 8 gorringo izango dira. Kontu handiz, banandu, gorringoak irina eta azukrearekin nastu, eta, oinarri masa moduko bat lortuko dugu. Vainilla garra aterako dugu, eta hau da. Hau da nahi duguna. Hau da, vainilla zapore purua. Hau, barrura. Eta erdin hasia dagoen garaian, boleko nasketa kazolara pasako dugu. Ezin osue, bota. Listo, eta orain, hau guztia, ona. Eta honekin saiestuko dugu, arrautza ez kuajatza kolpetikan eta ez moztea, modu honetan fina geratuko zaigu. Eta orain, honi, sua eman eta pazientzia hondiz eragiteari utzi gabe, 5 minututxo edo beharko ditugu krematxo osatzeko. Iragin ostean, txurru krema... Zako kolori hartu dago, Ze itxura. Krema beroa txokolateari gehituko diogu. Eta hemen, beste puntu bat gatza. Honek beti emango dio, bisitasun puntu bat. Hau oztutzea da beste gakoetako bat, eta orduan, hau oztutzen den bitartean, gorringotxoa naztu. Erasin egongo baginen moduen, ez da? Berdin. LH, no DBH. Berdin. LH nigulo isa. Eta, pare bat, margotuko ditugu. Horren almendra gainerikan jarriko ditugu. Hortaz, hau, labera. 2 minutu, 2 minutu. Azkeneko pausua, labea, seituan, timbria joko. Prest, listo dago. Hortxe. Hortxe. Gure krema, pastel krema, mangan jarriko dugu. Kategoriako. Azken ukitu bat. Glasa. Glaspikin bat. Klasiko gara eta klasiko izaten jarraituko dugunez. Txokolate pantxineta. Kontxirete. Bora biago. Haupa baina behi.